Niretzako tradizioa ez da museoko bitrina baten barruen egon bidan zeozer. Tradizioak biziraungo badau, erabilten dalako da. Bai formatu tradizionaletan, jaietan, ospakizunetan eta omenalditan asko disfrutetaot olakuetan dantza egiten, baina bebai beste formatutan bebai. Gaur eguneko gizarteko ohituretara moldatuago dauzenak. Alde batetik, Oteizak esaten zaben moduen, zerbait sortzerakuen aurrera joan gure badugu, arraulari zen moduen enbiogula iruditzen jate. Aurreranzko noraz guen, baina bizkarrez. Hau da, atzera begire. Nundi gatozen ahaztu barik, baina bestalde, bebai iruditzen jate, esplorazioerako eta esperimentaziorako mentalidadea euki behar dugula beti. Ikasi halko dugulako eta bide batez evoluziona. Aurrezku bat dantza iterakoan emozio estanda bada. Nolabait sentitzen dut kriston indarra nire barruan, kriston energia. Eta barruan dekoten hori etarateko kriston gogu. Aurrezkoa dantzatzen duten bakoitzien, nire hariman zatitxo bat izten dutela iruditzen jate.